Begira zure ingurura, hainbat herrialdetako pertsonak zure hiriko kaleetan zehar. Pues sí que ha cambiado este barrio. Solo en mi bloque hay dos familias. Si pude cruzar el Atlántico, esto no puede ser más difícil. Vraiment, man se donne le gnel bu gonna am xaratu fi. Izango te dute lagunik. Bere historia ezagutu nahi nuke. Nola hurbildu ordea? Mundua zure atarian dago. Igandea berezia izango da. Familia atzerritarrak eta euskaldunak mahaiaren inguruan bilduko dira Euskal Herriko hainbat lekutan. Izan horietako bat. Idatzi info@mugak.org-ra edo deitu 9-3-3-1-11 telefonora. Elkarrekin bizitzeko moduak aurki ditzagun.